horri helduta, ekarri dugu gaurkoan ona. Horrean besteik gabe, xemar nahi zunia. Eskermila. Eskermila denei. Ja, fin, azten nahi zongi, ohitura dudan bezala. Eskertu nahi dizkiet antolatzailei, Iñaki eta Santosik, gonbitea pastu diratelakos, eta jardunaldi hauek lan orduetan antolatu dituztelakos. Horrek segurtatzen du plaza betetzea. Bazen garaia. Material bat banatu zaizue, segurazki ez duzu irakurri, tituloak, itzalean tituloak aurkezten du pixka bat egin nahi duguna, eman behar dugu itzulino bat historiari, itzulino bat harin, hain zuzen, Iñakik eta Larraitzek erakutsi diguten salsa lodi hori nondik datorren ezagutzeko. Zen aztertzen dugu zenbat garen euskaldun, zenbat garen nafar, zenbat garen aragoatar, osaba bat Zaragozaldean, tal, ez da izer, orduan badut euneko 16 sentimendu aragotar. Baina ez da aztertzen zeatik heldu garen askotan, ez da aztertzen zeatik heldu garen puntu hortara. Eta horre baduzur ikusirik, hain zuzen, hitz egin nahi dugunarekin gaur. Zeren eta funtsean eskolak ez du sekulan eginen gizarteak egiten ez duena. Eta hori baldin bada, gizartean dugun panorama, ongi gabiltza. Alegia, da gizuen bezala, zer nahitasari garela izketan, ikusten baldin batu zuen, trafiko adituak telebistan edo irratian, segidan erran dute, hau konpontzen da eskolatik hasita. Eziketan batekin, adin txikiekokin hasirik, lehen bailen. Violentzia aipatzen baldin bada, berdin, genero violentzia edo gizarte violentzia, hau konpontzen da eziketarekin. Goiz hasirik, ariketa batzuk egin, eta jendea paketsua izanen da bizi osoa. Droga mundua, hori eziketan, zazue pentsa, baina eziketan hori, ziudadano izatea ez dizue kontatu nahi, hori eziketa, baina arrizko gai bada. Eta euskara normalizatzea ere eziketa eta eskolak eginen du. Ja, pues iguales, Gizartea ez badoa zentzu hortan, eskolak ere ez du deslortuko. Hori utz dezagun garbi hasieratik. Eta Txepetxek aspaldi erakutsi zigun, hizkuntza baten bizitzan 3 elemento importantea direla, 3 faktore eragile. Motivazioa, ezagutza eta erabilpena. Noski, biztan da eskolako jarduerak beti hobeki egiten alditugula, beti hobetzen alditugula. Baina eskolaren kokapena eskema hortan nik uste dela ezagutza. Eskolak gehien jota ezagutza ematen du. Erabilpena neurri batean, zen hizkuntzaren erabilpen soziala da. Eta hori eskolatik kanpo dago. Beraz, egiten den hizkuntz politika guztia baldin bada eskola, gureak egin du. Hori garbi. Luzerako, epe motzean, nahi duzuena, baina hori garbi. Eta gero galditzen zaigu motivazioa. Nik beti komentatzen dut, Espainiako armadak gentilki konbidatu ninduen aspaldiko partez. Mundua ezagutzera gizon egiten ninduten bitartean. Lortu ez zutena, baina... Eta bukaeran soldado gisa betetzen dute ezea bat eta jartzen du valor del soldado. Egon zarete soldauzkan, neskak? Etzen sartzen reivindikazio taula, valor se le supone. Herri hontan gertatzen da motivazioarekin. Euskadekiko motivazioa? Se supone.
hori ere landu egin behar da, barkatu. Landu egin behar da, bestenaz iristen garen puntura. 1,2 euskaldun, 1,7 terdi espainol, 1 globalizatua, 1 europear, eta 1,2 lurtar. Erran nahi baita, guk egiten alduguna eskolan, badu, egiten dugun jarduera hortan, gizartean gertatzen denak baduela eragina. Orduan, onartu behar dugu, edo bederen errealista izan behar gara, konturatzeko, gure hizkuntza minorizatuaren egoera, ez dela preziski hoberena motibatzeko. Alegia, gizartean bazter, komentario txiki bat, grazia egin dit, lehengo estudioan, erdaldunak baztertuta sentitzen direla euskal gauzetan. Bai? Euskaldunei ez digute galdetzen nola gauden Euskal Herrian? Komentario gisa, ez? Gauden baztertuta, Euskal Herria gaur egun, País Basko barnean, gutxiengo baztergarri bat baizik ez da. Datutan eta ekintza praktiketan. Atera kalera eta ikusi. Beraz, horrek badu zer ikusirik guk egiten dugun jardueran, ez? Eta motivazioan ere bai, alegia, nola motibatu aurrak euskaraz egin dezaten, baldin eta diskurso nagusia, oroar mas medietan zabaltzen dena, gehiena edo neurri handi batean kontrakoa da. Kontrakoa da neutro, posible balitz. Hor dator galdea. Baia semanita euskal kultura da. Vaya siglito que nos están dando. Ulertzen dira zuen. Orduan, historikoki ikusteko motivazioa edo kulturak oroar nolakoa diren, nola garatzen diren, lojotea behar dut, peligro bat. Ikus dezagun historikoki zer den gertatu dena herri hontan. Ikus dezagun historikoki jendeak zer pentsatzen zuen, nola hartzen zuen kultur aportazio berriak nola hartzen zituzten. Zen funtsen, ez dugu ezagutzen, eta dakizuen bezala, hizkuntza minorizatuen diskurso nagusia da motontakoa. Txapela ongi da, baina, dakizu, idekin behar da, munduari ideki ez egon beti begira zuen zilboresteari, zabaldu egin behar da, hor dago mundua, atera zaitezte, nazionalismo sendatzen da viajatzen. Inork ez du esaten nora viajatu behar den zen. Inguruko ereduak ez dira preziski nazionalista ez izateko modukoak. Ordan, ez ja bakarrik gure kulturari buruz edo gure hizkuntza edo gure historiari buruz ez gara ohartzen herri honek nola hartu duen. Baina gure kasuan ditugun topikoak, oso barneratuta ditugun topikoak, topiko tipikoak, badute zerikusirik gure hizkuntzaren berezitasunekin. Alegia, dakizuen bezala, linguistikoki momentuz, linguistikoki euskara hizkuntz isolatua da. Beraz, berdin, jende isolatua. Baila ez, hori dena dakigu, berdin, jende basa, zibilizatu gabea. Bueno, hor, arrazoi pixka da dute, Gaur egun kultur mestizajea da behar dena, nahasi egin behar zarete. Gehiago? Nahiko nahasia gaude, ez? Globalizazioa dakar irekitza, beste gauza bat ulertzen ez dudana, besten marketinak izugarri ongi funtzionatzen du. Imperialismo kulturalari deitzen diote globalizazioa. Nor dago globo baten kontra. Eta posible da, inpolita, koloreduna, ez? Globalizazioa, imperialismoen kontra ja egon zaitezke, ez? Baina globalizazioen kontra zailagoa da. Marketinak funtzionatzen du oso ongi. Beraz,
hori hola bada, ireki zaitezte munduari, ez egon beti zuei begira, bada garaia teatzeko menditik, zen hori, bakizue. Baina ikusten duguna da, historikoki hori ez dela egia. Eta hori da pixka bat landuko duguna orain, konturatuko gara, gainetik begiratuta bada ere, nolako izan den, herri euskaradun, espezifikatu behar da, zen ja ez da ulertzen, zaten zu, País Basko, Euskadi, eta gigu zer den, zenbat provinzia ditu, 3, 4, 6, 7, Amerika 8, Artzai mundua, Txinan pelotari batzuk zeuden, 9. Beraz, egin dezagun historikoki begirada bat. Gainetik bada ere, ez da oso txapa luze izanen, azken txampa zaudete, animo. Bai, ikusten da, hor duzuen irudia aintzinarokoa da, biztan da, Sorginetxe. Hola, ze izena, Araban, Sorginetxe. Kurioso dena ikustea, dolmen trikuarrien mapa Europan nola dagoen zabalduta edo nola kokatzen da Europan, erraten duen bezala. Eta hori ikusten da, espezialistak pensatzen dute, gaur egungo Portugal aldean, Lusitene aldean sortutako eredu kultural bat zela, eta hori zabaldu egin zela Europan, ez toki guzietan. Eta kurioski gure herria barne zegoen, isolatuak egoteko onartu genuen sistema. Bakizu, eta Natorioko representanteak ibiliko ziren, hilerrirako modelo berri bat dugu, sendoa, parazazu hau eta honek iraunduko ditu mendeak, behin bederen arrazoia zuten, egia zen. Alegia, moda kulturalak aintzinaroan, historia horrean, egon bazirela, eta gu ere parte ginen, Hor, aipatzen hau adibide simple bada, askoz gehiago baditu, ez? Asmatu dut. Gero heldu ziren, aintzinaroan ere heldu ziren, hasi ziren etorkinak. Jendeak uste du fenomeno berri badela. Etorkinen horren artean, ez, Bilboko, ez, Ibaia sari naiz. Etorkin horien artean zeuden herri zeltak, indo-europar, lehenengo herriak hemen barna agertu zirenlako. Horiek utzi zuten arrastoa hemen barna. Ez dugu oso ongi ezagutzen zer harremanak izan ziren gure herriarekin, baina aztarnak utzi egin zituzten. Hor duzu Bilboko ibaia, dakizuen bezala, Nerbioi, izen zelta bat dela. Berdin Bilbon, hiriburua baitzen segurazki Gran Bia bazegoen jarrita, normal zen bisitatzea, baina Nafarroan ere ibiltzen ziren, Ultzama Uxama da, zeltera serra nahi omen du Lautada Gorena edo lako zerbait dela. Alegia, turistak eta etorkinak egon bazeuden eta arrastoa utzi zuten. Horrela, gainetik pasatuta, iristen gara erromatar garaira. Erromatar garaian Europan aurkitzen dugun panorama holakoxea da ez. Alegia, gure mendebaldeko Europa hontan, 3 komunitate, hizkuntz komunitate jatorrizko posible den neurrian edo lehenagokoak, indo-europear ez zirena gelditzen ziren, euskara ibirira eta etruirera, gainerako guztiak hizkuntzi indo-europarrek hartutako eremuak ziren. Lehenbizi zeltak eta gero gainerakoak, germanikoak, latina eta bat. Bueno, hori da panorama erromatarrak iristen direnen. Erromatarrak iristen direneko funtsesko gertatzen dira Europa osoan. Alegia, erromatar zibilizazioa deitzen dute, zibilizatua da basaren kontrakoa. Bueno, bai, zibilizatua, baina dakizun bezala, esklaboak bazituzten. Beraz,
oso zibilizatuak ziren. Gu basa ginenak, ez omen genuen, baina basa ginen, ulertzen ditugun konzeptu horiek. Erromatar inperioaren zabalkundeak Europako historia aldatu zuen. Zegoen guztia edo desagertu egin zen, edo garatu egin zen, bilakatu egin zen beste zerbaitean. Guztiz aldatuta utziz Europako herrien mapa. Hain zuzen, Etruriera eta Iberiera desagertu egiten diren erromatar imperio hortan. Erromatarrek dakizuen bezala egon ziren zenbat gutartean, 400 urte. Osea, ja pasaran, etzen prezizki lema bat oso praktikoa zen. 400 urte dira pixka bat, basoan izkutatuta egoteko pixka bat latza dira. Denbora eman zigun hartzai txakurrak ezitzeko. Ongi egin genuen gauza bada. Alegia, dakizuen bezala, orain arte ematen den esplikazioa edo eman den esplikazioa da nola da posible Euskaldunek iraun izana erromatar imperioa. Gutxi ziren, basa, isolatuak, lur zea batzuk, bai, Tudela inguru hortan, bai, hor ibili ziren zen. Nola lautarak ziren, talkatxofak zituzten, zen, gainera erromatarrak oso jende alferra omen zen, mendiak igotzeko alpeseta ez dituzten, igo. Igarai hartan ja orduan agertzen dira, erromatarrak hasten diren agertzen, hasten dire agertzen gure hizkuntzaren lehenengo irazkiak. Ordu zuen harria da, goiko partea, Nafarroan, Lergan agertutako harri bada. Nabarmenduta dago, zein gero, latinez idatzita dago, filiez, teizer, baina garbi irakurtzen alda ume sahar. Ume sahar. Hatxe eta guztiz erakusten duena Euskaltzaindiak bazuela aintzindari bat erromatarren artean. Baina kuriosoago da ikustea beste batzuk, adibidez, eundaka, badire olako adibide asko, batez ere Akitania Euskalduna baitzen. Hau adibidez, ara txiki hau, Madelenan agertuta da, hau atarratze ondoan dagoen mendi txiki batean, Madelena, toki bat zoragarria, badago ermita txiki bat, eta hor agertzen zaigu ara bat. Aldare txiki bat, jainko bati eskeinita. Latinez idatzita dago, zen, hau bakizu zer den, turistak nola ibiltzen dira. Hemen egon naiz ni. Bale, ongi, oso ongi. Olako zerbait. Eta hemen, Caius Valerius Valerianus batek, bukaeran agertzen dena, Fano, alegia, jainko bati eskaini zion aldare hori. Fano horren, jainko horren izena da, nabarmenduta duzuena, Errausko Rixe, atxekin ere. Errausko Rixe, ez da guen orden, jainko hau, faltan botatzen dugu, azken hontan. Baina, biztan da eusko sonidoa duena, ez? Beraz, latinez idatzitako aldare batean agertzen zaigu bertako jainko baten izena. Horrek erakusten digu, hori, 400 urte horietan, kontxo, zerbait gelditzen zela alde batera eta bestera, segurazki. Bertakoek edo erromatarra hau nortzen, erromatar bat, administrazioko langile bat, irakasle bat, jardunaldi batzuetan edo badaspada bertako jainkoari eskaintzen dio aldarea hemengo jainkoak haserretzen diren gurekin, bakizu ez, badaspada. Igual ateo zen, baina badaspada geldi da dela.
Eta hor iristen gara pixka bat ikustera erromatarrek Euskal Herri isolatu horretan sortu zuten errepide eta autopista sarea. Pues ez da ikusten prezizki isolamendu klaseren bat. Biztan da, orain arte, hau da beste bat, bakizue, ezagutzen ez duguna ez da existitzen. Orduan, orain arte nola batez ere erromatar eremuak eta agertu dira Lautadetan edo Erribera aldean, hor bai, baina Ager Saltonuz bai, baina Ager Baskonon bai, baina saltu zen ez. Alegia, Iruñetik ona, Araba Gasteiztik goiti hor erromatarra, keba, ez da, etzien ibili, ez. Ibili ziren, ez, eta gero eta gehiago da hortaz dakiguna. Aurkitzen ari dergelakoz. Azken sorpresa, azken 20 urte hauetako sorpresarik handiena izan da Oiaso. Oiaso aipatzen zuten erromatarrek bere turismo gietan, Arzazu autopista Tarrako Oiaso, olako estatutan ongi, 2 sesterciotan, bazkaltzen alduzu, zalditegia badute ere. Oiaso etzen kokatzen, hor kostaldean nunbait hor, boia bakigu zer den Oiaso, Easo, Oiarzun, Otezen, Irun da, ez dago duda, Irun denik, eta Irun, aurrera segitu baino lehen, hiri handi bat gainera, Irun deitu genuen, kasualki. Beste hiri importantea Euskal Herrian, erromatar garaikoa Ponpaelo, Iruña deitu genuen, eta beste hiri importantea, hiru importante baitziren, Beleia zen, hemen ondoan, eta Iruña ere deitu genuen. Iruña eta Irun, osea, gauza bera. Aparte, gero kostaldea pentsatuz, hori hemen ez, Zarautzaldean hasi dire Menoska aipatzen, ez? Eremu erromatar bat oraindikan deskubritzeke dagoena, agertu baita, baina oraindikan ez dakigu zer dagoen hor. Gero aurkitu dira bi arraingazitegiak, enpresak, erromatarra jende antolatua zen, eta arraingazitegi horiek, zain, konserbak egiteko manera, arraina konserbatzeko manera gara hartan, bi tokitan agertu dire kostaldean. Bat Lapurdin eta bestea Gipuzkoan, eta bai, eta bi Getaria. Arraingazitegiak agertu diren tokia dira Getaria, eta arraingazitegia latinez omen da Zetaria. Kontxo, ze kasualidadea. Donostian agertu dire azken erromatar, ez da idakizuen, baina Donostian ere agertu dire erromatar hondakinak, eta hor zebilen arkitekto batek komentatzen zuen, en fin, erromatar kontu Euskal Herrian da profundidad kontua da. Gora eta bera, baina aurkituko dugu Erroma beti. Getarian kontatu zidaten, justo erromatar hondakinak aurkitu ondoren arkeologo korrikan joan zitzaiola alkateari. Zerren ez zu, pentsazazu, Roma agertu da Getarian. Ala, segimendi, gu euskaldunak izan gara beti. Bueno, pues hola, funtzionatzen dugu pixka bat, ez? Alegia, ez da etzen posible, ez? Hor duzue informatikoki egindako erreproduzio bat, hori da Oiaso, eta Oiason denetarik aurkitu da. Termak, tegiak, portua, zubia, teatro txiki bat, hilerria, eta zer ez dugun aurkituko, zer ez da oraindikan hor aurkituko. Eta galdera da, zer, eta Oiaso asteburutan zer, etzen inor joaten ligatzea pixka bat hor, martxa ibiliko zen ez, pixka bat hor, guazen Oiasora, terma batzutan, garbitu, gero dantzaleku, gero teatro omen dago, eta galdera da, eta hor jendean nolakoa zen, hizkuntzaldetik begiratuta. Ez, hori da galdera.
Urrunago, joaten gara, zen funtsean, 400 urte horietan, nahi zoritzen orain, txirritak zituen bersoak, zituen berso batzuk erromatar kontuak, eta bagizu ez, mito hori, erromatarrak ez gaituzte sekulan irabazi, guk aurre egin genien, forma bakarra zen esplikatzeko iraun izanak. Romak hartzen du Europa, mundu guztia desagertzea, salbo guk. Esplikazio horreza, aurre egin genien. Armada baute genuen, hoixe baietz, baina erromatarra. Armada gizuen olakoa den, apunta zaitez, mundua ikusiko duzu, bidaiatuko duzu, helburu humanitarioekin ibiltzen gara munduan barna, adibidez, basatiak zibilizatzen. Hori baina humanitarioagoa. Eta hor duzu adibidez, Eskoziako mugan, adibide bada, asko baita du. Eskoziako mugan, horregatik bekoa inglesez dago, agertu den harritariko bat. Harri horiek erromatarra bagizun alakoa ziren. Pasatu ziren idaztetik hemen egon naiz ni, pasatu ziren hortik idaztera hemen egon da armada hau. Eta hori da, hor harri hortan aipatzen dute hor kohorte batzuk, kohortea omen zen, norbaiteko begi badaki horren zala, uste dut 1000 soldado. Imperio mantentzeko soldado behar ziren. Eta denak ez zeuden Erromako auzo pobretan, tokian tokiko jende hartzen zuten. Eta korte edo antolamendu horiei, armada antolamendu horiei, bertako izenak ematen zieten. Orduan horregatik hemen ikusten dugu harri horietan, hemen egon da alako kohorte nagusia zuten olako, eta hor agertzen zaigu kohorte hori bardulorum zela, bardulos osatutako kohortea. Hau grabatzen ari zaitez. Komentario bat. Barduluak ziren Gipuzkoanoa dakizuen bezala, osea, kolaboratzen genuen mundua zibilizatzen. Gu ez gintuzten zibilizatu, baina guk mundua, bai. Agertzen zaigu korte bardula, baina baita ere agertzen da korte baskona, alegia Nafarra, edo korte akitanak agertzen dira. Eta holako harriak agertu dira Eskoziako mugan, zen haiek bai, eskoziarrak bai. Gona eramanen dute, baina haiek bai. Agertu dire Alemanian, agertu dire Etiopian, alegia mundua ikusten genuen. Eta ordan gaude betiko arazo hortan. Nola, baina hau nola posible, ez? Nola iraun zuen? Nola iraun zuen herri honek, orduan kolaboratu zuen? Orain historiadore batzuk pasten ari dira beste estremora, bagizue, ibiltzen dira. Ja, zaude, klaro. Kolaboratzen zutenez, pakean utzi zieten. Hau zer da, ez da serio, ez zegoen kolaborador herri gehiago Europan? Pues desagertu ziren. Eta hau, izaten aldire anekdotak nahi balin badaduzu ez, baina hizkuntzak ere esplikatzen digu kolaborazio hori nolakoa zen. Zen funtsean, espezialistek badakite. Michelena zenak garbi utzi zuen euskarazko lexikoan 165 latinetik datorrela. Horrek erakusten du isolamendu klasen bat galdera da. Isolamendu izan balitz, 105, 106, 75, hori bakarrik hiztegian. Badakigu ere eragina izan zuela ere strukturetan, ez dakigu norainokoa. Arrazoi simple batengatik. Ezin dugu konparatu oraiko euskara eta erromatarre baino lehenagoko euskara. Beleia utziko dugu aparte, nahiko lioa dute espezialistek hor.
Hori lehenbizi errantzatela egia den edo ez zen, ez dago bat garbi historia hori. Hori utzita aparte, pendiente gelditzen dena, hori da, alegia, bakizu ez, topiko horiek, euskara mantendu da, puroa, gu bezala, isolatua, iraundu, aldatu, ulertuko genuke garai horietako euskaldun bati ulertuko genioke? Pues, hombre, Beleiakoarekin bai, edan, jan eta lo. Oinarrizko hiztegi basiko eta beharrezko horrekin, hitzen bat falta da, fin, utziko du. Zuek irakasleak zaete, ez? Bai, pues hori. Hori da, pues ez, segurazki ez, edo zailtasunez. Zailtasunez. Oso kurioso da ikustea gaur egun espezialistak Europan, Colin Renfren, Beneman, inglesa azkena atera dena, Oppenheimer, hauek guztiak, komentatzen du Euskadi buruz ari diren ikerketetan, komentatzen dute, aipatzen dute, aurre euskara edo pre-euskara bat, garai arteko euskara ditzeko. Nik galdera egingo nuke, gu orain egiten ari garen hemen euskara ote da. Ez da galdera retorika nahi dut erantzun bat. Bai, pues igual hemen dik 1000 urtetara norbaitek esaten du ezetz. Euskara dela ordukoa eta hau dela pre-euskara. Dena da perspektiba kontu bat, hori da. Ordan, biztan da, hizkuntza berbera dela, fonetikoki eta sintaxia eta iraunduela, baina noski oso ukitua. Uste duguna, segurazki, baina ukituagoa. Ordan, zein okupatuta nagoela. Netzat bada, gero dituko diot. Zein da hemen sorpresa? Sorpresa Europan ez bezala, erromanizazioak ez zuela latinizazioa ekarri. Karo behar jara gertatu zuen, 40 urte gehiago eta 400 urte eta 40 gehiago behar zuten. Erran ez bezala, 40 urte gehiago eta ja denak... Baina horiek ez dire, bromaz, ideia hauek guztiak daude oraindik gure imaginarioan. Gure imaginarioan daude, zen daude diskurso, hor barna dabilen diskursoan. Heldu zaiburura ospetsu bere lurraldean zen historiadore bat, han Espainian, hau Sánchez Albornoz, eta horrek esaten zuen. Euskalduna dira españoles sin romanizar. En fin, bueno, pues hori. Pues igual es españoles es sin romanizar, bederen. Alegia ez, hemen romanizazioak ez zuen suposatu latinizazioa. Eta hori kuriosoa da, hori bai dela kuriosoa, ez? Segitzen aldu pixka bat gure bilbide historikontan, eta ikusten aldu panorama. Gero etorri ziren barbaroak. Dakizuen bezala, barbaroa deitzen ziren, ez zekitelakos hizketan ongi. Bakarrik egiten zuten bar. Ez da broma, hala da. Fein, ohitura izaten, guk ere belarri motza deitu diegu, zeanik ez. Beti bakizu, baldin badago zure aurrean zure hizkuntza ulertzen ez duen norbait da, bi posibilitatea daude. Bat, motza da, buruz edo gorra da. Ordan, turista batek kalean gelditzen baldin bazaitu eta bakizu egin behar den ulertarazteko, oihu egin. Oihu gehiago eginez, hobeki ulertzen dute. Probatu duzu edo? Santiago bidea oraindik modan jarri gabe, eta barbaroak hasi ziren agertzen. Noski, barbaroak ziren, baina ez ergelak.
Eta orduan, Pirineoak zeharkatzeko tokiriko berenak zeuden Pirineoak bukatzen diren tokiak. Zetako hasi behartza egotzenan, Hueskaldean, kriston mendia daude, noa ni nire elefante honekin, bigarren eskukoa da gainera. Bueno, pues autopista, eta autopista nun zegoen? Pues autopista zegoen, pues erromatarrek egindako autopistetan, ez? Eta horiek pasten ziren denak Euskal Herritik edo Pirineoak bukatzen diren beste puntan, alegia Kataluniatik, oraiko Kataluniatik. Erren nahi baita, ez da herririk hemendik barna pastu ez dena. Ez nuen simil erabili nahi, toreo simil bat, baina, en fin, nolabait toreatu genituen aski ongi. Iraun baitugu. Hori gertatu ondoren, biztan da, ez, gertakari kultural importantenetariko bada Euskal Herrian da, hain zuzen, Donejakuerako bidea. Donejakuerako bidea, hain zuzen, askiongi bat heldu zela erromatarrek zituzten bidekin. Aski bat heldu zena, normal, den bezala. Normal den bezala. Berriz ere isolamendu nabarmen bat. Amerikpiko turistarrek, bakizu ez, 1000 urtean idatzi zuena gida bat, erranez nun bazkaltzen da ongi nunez. Eta esaten zuen, Euskaldunak kasu eman, basak dira, hauek hiltzen dute frantses bat edo zen gauzagatik. Ja, pues, tipoa hemen barna pastu zen, ez zuen egin inguru-minguru, esan ez, hauekin ez sartu, ez. Hor barna pastu zen. Bromak aparte, biztan da Donejakuerako bideak kasik 1000 urtetan suposatu duela kultur, besterik ez bada, kultur bide importante bat. Hortik zetozen personek, jendek, ideiak, tresnak, sos batzuk usteko hemen gastatzeko, tabernen mesederako, eta modak kulturalak ekartzen zituzten. Eta horiek egon dira, etengabe hemen barna pasatzen, taritzen, eta egoten. 1000 urteetan, ez da broma. Ordan, galdera da, eta berriz gaude, ez? Behin da berriz errepikatuko isolamendu hori, Euskaldun basak eta zen, zu, baina horregaina ez dago Euskaldunik, eta Lizarran ere ez, ja, orain. Baina bidean, bete-betean zebilenean, nola zen hori, ez? Ulertzen duzuen, ez? Hain zuzen, bide hauek, bide nagusiak eta gainerakoek, bazuten bigarren apartado bat. Nafar erregek, bazituzten beste asmo batzu, ez da bakarri, datozela turistak, hori gaur egun nola da, baina datozela turistak eta uz ditzatela sos batzuk hemen, baina aparte, bidea erabili zuten etorkinak erakartzeko. Etorkinak erakartzeko zen gabeziak bazeuden, nekazari, artzain nekazari nagusiki, artzain nekazari zen gizarte batean, behar ziren beste mota batzuk gizartea dinamizatzeko. Eskulangintzako trebeak zirenak, komerzianteak, eta hain zuzen, bideak baliatuz, Nafar erregek hasi ziren ematen foruak, foru propio batzuk, erakartzeko, batez ere, gaskoiak iparraldetik zetozen jendeak. Baiona iparraldetik zetozen hitzekin ibili behar da kontuz. Baiona iparraldetik zetozen etorkinak, ez? Ola kokatu ziren Iruñean, kokatu ziren Donostian, kokatu ziren Lizarran, kokatu ziren Judua, kokatu ziren... Alegia, etorkinan historia hori ez dela berrea. Adibide batzuk emateagatik. Donostia, 13. mendean bazituen alkateak gaskonak. Xuxen, Donostian oraindik atxikitzen dire udal artxiboan gaskoieraz, okzitaneraz idatzitako, Iruñan bezala, idatzitako testuak. Eta toponimia nagusia Donostian gaskoia da.
Aiete duzu adibide bat, baina duzu Urgul, Monpas, Enbeltran, zein da Poioe, asko daude, toponimia askonak utzitako arrastoak. Batez ere Donostitik hasi eta Irun bitartean, Pasaian, eta bar. Oso kuriosoa da, duela gutxi zera batean ikusi nuen nola Gaskoian, alegia Baionatik goitin, Baskoia hitzatik heldu dena ere, funtsean Gaskoiak ere Akitania euskalduna zenez, Gaskoiak dira euskaldun erromatizatuta eta latinizatuta. Hoiek latinizatu ziren. Baina, kurioso da ikustea nola imaginario kolektiboan, Gaskuinan, aurkitu da jende oraindik duela gutxi bizi zenak, eta bere imaginarioan, herri oroimenean, gelditua zitzaiela Donostia hiri Gaskoia zela. Eta pentsatzen zuten Donostian gaizkoieraz eginez moldatzen altzirela. Oso historia kuriosa da. Gaskoierak Donostian eta inguruetan iraun du 800 bat urte. 20. mendean oraindik baziren Gaskoi mintzadunak eta jokuak eta arrastoak. Oso kuriosa da. Horan, alegia, behin da berriz itzuliko naiz, isolamendua, herri isolatua, bakarrik txakurrekin mendian, puxa, gibilete, utz, oz, euskaldun tipikoa, gero kontatzen digute, ideia horiek oraindik lotuta daudela euskaldun izatearekin, gaur egungo imaginarioan, pensa, ze panorama dugun, falsoa da, eta falsoa izateaz gain, atxiki egiten dugu, edo jende batek atxikitzen du hori, pensatuz, hori, holaxe da. Kurioso, egin. Gertara oso importante bada, biztan da, bai alor utziko dugu kulturalean, bada erlijio katolikoaren zabalkundea, gure herrian. Erlijio katolikoa, Eliza. Erlijio ideiak dira, eta gero Eliza da. Ez da beti nahastu behar. Hor duzu, ez da ezagutzen duzuen irudi hori markina da, Arratxinadako Mikel Deuna ermita, hankaskoan dagoena da, hanbertan kaskoan. Bisita merezi du, Benidorm denok ezagutzen dugu, markina ez. Oso kuriosoa da, ez ikustea, Eliza txiki da, ermita bat da, eta barnea sartzen zarenean, atxematen dituzu alako bi hiru atzeko hola ere, haitz ikaragarri, eta bertan aldare badago, eta egiten da meza eta hau eta hau. Honek erakusten du oso ongi zein da kultur baten mekanika, ideia berriak onartzeko edo oso onartzeko. Hemen ere badugu problema bat, adin batetik goitik gaudenok. Elizak beti zabaldu duen mezu bat, Eliza katolikoak beti zabaldu duen mezuetariko bada, grabatzen naizatez. Elizak beti zabaldu duen ideietariko bada, alegia, guazen fedegabeak konbertitzera. Baila ez, fedegabeak salbatzera. Ja, barka, fedegabe etzen inor. Etzen zure fedea izanen, baina fedegabe etzen inor inun. Herri guztiek dute bere kosmogonia mundua esplikatzeko. Kosmogonia hori bilakatzen zaigu mitologia, alegia, horrek esan nahi du, zure kosmogonia ez dela erlijio ofiziala, orduan da mitologia. Mitoak, falsoak. Baina zure mitologia, baldin bada erlijio zabalduena eta potentena, orduan da sinismena. Eta egite esplikatu nahi zen. Bueno, hobezen, hau grabatzen ari dira. Honez ere erakusten digu, pues erakusten digu. Bizitatzen baldin baduzu ermita hori eta sartuta norbaitek, ostras, nor sartu ditu harritzar hauek ate hortatik.
nik lehenengo aldian bizitatu nuena hori da esan zidanak nirekin zegoenak. Baina ez dira sartzen, pues ez. Ja, aldeantziz da. Osea, vamos a ver. Hemen, bazegoen zerbait, hori bertakoendako zen kultu toki bat, Errauskorrixe edo norbait, ez dakigu, hor bazegoen toki beresi bat, kulto zerbait izanen zen, edo bederen toki magiko bat, eta Eliza agertzen denean, Ameriketan erabili zituen beste sistema bat. Zen, nola espainola joaten ziren, hartzen zuten bide laburra. Zu piramidea bota. Hemen lepoa moztu. Eta segi aurrera, kanta ez da bera, baina... Ordan, zeiten da, nola kulto toki beresi bada, tati, ez da, zaude, pixka, behitu, bustitzen ari dira harriak, guazen guk babestea ongi. Eta jaztan, botatzen dugu gainetik Eliza bat. Gero falta zaigu, eske Errauskorrixe, San Errauskorrixe, ez da oso ongi gelditzen. Hori baldin bat zen horko santoa. Elizak beti ditu santoak, eta ez baditu asmatzen ditu, ez dago problema hortan, ez? Pensa, San Ferminak zelio diren Iruñan, eta dagoeneko badakigu ez zela existitu. Eta nik uste espezialista omen zela San Miguel gauza hauetan. San Miguel nik uste espeleologoa ditua zela bere ordu libretan. Zen Euskal Herriko zulo arraro guztiak leporatu dizkiote. Harri arraro batzuk, erdiko bat, San Miguel. Zu, Aralarren dago zulo bat, erentzunge batekin, San Miguel. San Miguel barrios, eta uste dut baten bat gehiago badela. Hau da, alegia, Eliza Katolikoak ezin zuen zabaldu gure kultura barnean ez bazituen truko batzuk erabiltzen. Nola zuek duzuela jainkosa bat, ama lugurra, oia, ama Virginia da dudik eta ez eman buelta, Maria, ikusten duzu gauza bera. Hor duzuela beste toki bat, kultu berexia, venga, arkitekto, venga, korrikan, ermita bat. Gaztelugatzen hori okurritzen zaio ermita bat egitea. Zer nahi duzu? Parrokia erakarri? Errestasunak eman sartzeko Elizan? Saio bakotzean bizpairu Fidel galduko zituzten. Eskalera bietatik behiti. Pues hori da. Kulturideak ezin dira zabaldu kontutan hartu gabe dagoen. Ordan, moldatu beharra duzu, sartu behar zara, eta gutxi gora gauza bera. Ordan, errexagoa da zabaltzea. Errexagoa da zabaltzea. Ari gara kultur ideia nagusiekin, aipatu dugu hizkuntza, aipatu dugu erlijio kontu, baina denetan da berdina, hartzazue nahi duzuena, hartzazue eusko kultura, hartzazue musika, hartzazue dantza, hartzazue jaskera, dena da elkar eragin eta harreman batzuen ondorio bat. Ekarri zuen musikak erantzuteko, ja ez dugu jarriko. Bazen anunzio bat telebistan horitzen zarete, tan. Tipoak txapela jartzen zuen olagora pixka bat txegabara moduan, beti repikatzen du historia, oso adierazgarria da, ez? Eta zaharra, txapela xuxen zuena, zaharrarek konortea galtzen zuen eskandalizatuta. Esan ez, noragoa zen. Gaztedi honekin noragoa zen. Ja, baina
perspektiba kontu bada, beti bezala. Bai hizkuntzan, bai gainerako guztietan. Zen, ikusten baldin badugu nola jazten ziren gure aintzindariak, gure lehenagokoak, txapela eramaten zuen horren lehenagokoak, ba ikusten dugu panorama bat polietan, harrigarria. Hor duzu adibidez, 16. mendeko jazkerak, ezagutzen ditugunak, idea bat egiteko ze panorama zegoen, ez? Hombre, bitu, garai hartan jazkera bat zuen elemento kultural importante bat, eta zen jantzi egiten zela egoera zibilaren arabera. Leia, ikusten duzu Bizkaiko neska hori, lehenengoan dagoena, kaskoan daramana ez da txano bat, dago garbitua, Gillette Bosch, uste dut zen. Bosch, bikin ez du manene. Oso interesgarria da, horrek erakutsi nahi zuen, horrela erakusten zuen eska hori zegoela merkatuan. Alegia, ligatzeko prest. Gaur egun ligatu nahi baldin baduzu, kostatzen zaizu dozena erdi kombinau bat ordaintzea, lortzeko jakitea neska nola zer egoeretan dagoen. Talde antziz, biztan da, edo mutilaz egoeretan dagoen. Lehen ez, jazkeran, hau libre dago, hau ez, hau bai, hau ezkonduta, hau... Pues moda horiek ziren. Beko bizkaitar hori etzen arabe bat etorkina, Etzen. Ikusten baldin badu urrengo mendean, panorama antzekoa da, izugarrizko moda aldaketak, izugarrizko jazkerak, mota guztietako jazkerak eta modak egon bazeuden. Modak egon bazeuden. Oso adierazgarria da, bueno, nik zer kontatu behar dudan, ez? Baina, irakurriko dizuet, Gipuzkoar batek idatzi zuena, modak nola aldatzen ziren ikusirik. Idatzi zuen hau. Erdaraz, gero komentatuko duen orden. Ari da komentatzen Gipuzkoan ikusten dituen jazkerak nola aldatzen diren, eta egiten duen komentario da hau, emazte buruz. De pies a cabeza se han de vestir a la moda de Francia o de Castilla. Y si dan en Francia en vestidos de primavera y vestidos de otoño, cada estación en Guipúzcoa tendrá nuevos vestidos y nuevas modas. En Francia. O sea, boge saltzen otezen galdera da. Mírense las modas de Castilla, vengan después a Guipúzcoa, y aquí se hallarán todas. Y no me digan que no son muchas estas andiquesas. Sobradas son para el escándalo, para mis quejas e impaciencias, y para ruina de sus casas. Tampoco me digan que no andan tan descubiertas, descolladas, despechonadas, inmodestas, indecentes. Esto es así, pero perdida una vez la vergüenza a tantas locuras y modas, no tardará en ser moda la indecencia, la inmodestia y la desvergüenza. Galdera da, noiz idatzita dago hau, aurten, pues izaten alzen, ez, baina hori idatzita dago jazkera horiek ikusten dituzuen garaian. Alegia, 1754an. Larramendi, Manuel Larramendi, Gipuzkoako koreografian liburuan, egiten du komentario hori. Alegia, ¿dónde vamos a parar? Ordan, zertaz ari gara, azken urtetako panorama aparte utzita, azken 30 urte hauek utzita, aldatu egiten da dena. Gertatzen dena guk dugun pertzepzioa da gauzak poliki aldatzen direla. Eta orduan, tradizio hitza lotzen dugu zerekin. Betidanik, betirako, inamovible. Hori tradizioa da. Segituko du, bueno, bai, ja, 18. mendean, eta zer nahi duzu. Ja, pues behitu, hemen duzu 20. mendeen hasiera.
Bizkaitar argazki batzuk erakutsiko zuen, bizkaitarren zea batzuk. Baserritarrak, ez zazue pensa. Gizon horrek hilea dara pixka bat kendu behar dio txapela. Barkatu, txanoa. Joder, ze punkik ziren. Ja, pues bai, hori zen moda baserritarren artean 19. menden bukaeran. Osea, a ber, punki bat ikusten baldin bauzue kalean, esaiozu. Ez zaitez saiatu alferri da. Dena asmatuta dago. Ez duzu inor harritu behar. Nere aitite... Hor duzu beste pare bat. Baina hau zen txapela jazten hasi zirenen gurasoak. Hauek ziren. Hauek ziren. Oraindik zenbait tokitan, Arratialde hortan eta Bizkaian irauten zuten. Eta ezazue pentsa bat bakarrik zela edo, ja, bilatu duzu herriko eroa edo, ez? Ez. Olakoa zen. Odonk hau, berriz, zer da tradizioa? Zer da tradizioa? Bide hortatik segituko dugu. Hau, jazkera diozu, hartu dugu jazkera zen musikakin oso zaila izango litzake konparaketak egitea, zailagoa. Ez ezinezkoa, Denetan gertatzen da, baina musika tresnak edo aipatzen baldin baditu, pues aipatzen alditugu musika tresnak. Zer da herri honetan tradizioa? Zen gitarra elektrika ez da tradizioa. Elektrizitatea ez genuen asmatu. Trikitixa? Ja, bai, trikitixa oso tresna tradizionala hartzen. Ez? Ez, esaten diat ez. Ez da tradizionala? Ez. Bega, pues ez bada tradizionala. Ze, italiarra delakos. Ja, klaro. Italiarra da. Barkatu, bai, esaten diate trikitixa igual ezin dela tradizionaltzat hartu zen. Dakigun bezala, 19. mendean, italiarrek asmatutako tresna bada. Zabaldu ze, ja, baina, osea, ez da. Alboka orduan, alboka. Alboka bai. Konsenso pixka bat gehiago dago. Aurten ezagutu nuen albokari bat Bilbon. Kafe, nahi duzu hartu, gero. Albokari bat ezagutu nuen Bilbon, gauza hauek kontatzen eta esplikatu nuen, ez da dakizuen, baina alboka Europa eta Asian zabaldutako instrumento bada, hartzai instrumento bada. Prezizki hitza alboka hitza dator albuk hitz arabeetik. Alboge deitzen da espainolez, Espainian ere jotzen dute. Eta hori, gazte bat, albokari bat ezagutu nuen Bilbon aurten, eta hau kontatzen ari ditzen, eta Marruekosen barna ibili nintzen lehengo urtean, musika talde batekin, dantzariak, eta txistu eta beste gauza batzu jotzen, eta zuet, instrumenta, eta erakutsi behar dizuet, ez dugu erabili, alboka erakutsi behar dizuet, zen ikusiko duzuet, eta instrumento bat, tradiziozko instrumento bat, hartzai adarrekin, oso zarra, oso gurea, eta teatzen du tresna, eta arabearek esaten du, albuk! Eta segidan bat berdina aterazion adarra etzen izango euskal behi baten albokaria tratamiento psikiatrikoan dago kultur konzeptu batzuk berrebisatzen Beraz, albokarez. Ja, baina txistu.
hor, txabal, harrapatu zaitugu, txistua. Hona etorri behar, egingo dugu navegazio libre bat interneten, irudi batzuk bilan ebilen. Aurkitu ditut, ez bakarrik oso serioa da. Cáceresko txistulariak. Hombre, euskaldun batzuk joan ziren, asko izango ziren, zen, babai Cáceresen tamborileros deitzen dira, eta erabiltzen dute, ez dute txistu deitzen dute tamboril bai, eta flauta, ez da izer, hiru zulo ditu, biztan da, zertako esplikatu behar izuen nola jotzen den, ez? Nunbait ikusi duzulakorik? Ez Cáceresen, diot hemen. Bai, ikusi duzue. Bueno, hor duzue Cáceres berriz Badajoz. Argazki zahar batean, dantza talde bat ere, eskemetatik ateatzen zaizkigunak, denak, en fin. Hor duzue, ja, baina, klaro, eske euskaldun horiek, txistu eraman baitzuten, horiek, pues uste du, Sevillan ere ibili zirela, zeren los tamborileros de Villamanrique de la Condesa asko dira. Eta orduan diozu, kotxo, la ospa, zoaz mundua ikustera, baina kolonizatzen ibiliote gara. Sevillako tamborileros deitzen dituztenak, hori dire, dagoen tipikoena Rocío Romerian. Eta hor duzu adibidez, aurtengo Rocío Romeriaren kartela. Eta por Solares ez dira ibiltzen zen, claro, osea, vamos a ver, nire eskema dago pixka bat, tipo zaldearena bai, hori ikusia dut. Baina gero ez dira ibiltzen, zeratik agertzen da txistulari bat, jatorri euskalduneko txistulari seguraski. Anekdota baino, zerbait gehiago da, ikusi nuenean, el Rocion baduela ere baita estatua bat, monumentua. Badajozen ere badute bere monumentua, tamborileros. Bueno, pues ongi gabiltza. Segituko pixka bat, hau da Salamanca, el Torreón dantza taldea, txistulari batekin, Badajoz bidean, pues... Hau da, Tenerife, musika tresna tradizionala Tenerife, Canarias, eta Tiragora eta Eskuin, Katalunia, Flabiol deitzen diotean, eta Bombo, segi pizka, Salto, eta Ibizan aurkituko dituzu antzakoak. Bueno, claro, baina, claro, eske peninsula, estadoa, eta irakizuen, Europa osoan aurkitzen dira txistuak. Occitanian, Bexiki asko aurkitzen dire, Alemanian, bueno, hau da, Gloucester, ez da nola bozkatzen den Inglaterran, egiten den Pipe and Tabor Festival International zeran. Eta hau dire, txistulari inglesak. Nire lengusu bat joan zen, ja, pues, ze pinta hartu duen. Ez dugu gure kultura ezagutzen, ondokoenak ezagutzeko manean gaudegu. Muitzen gara lau topikoekin, lau ideia ergelak, turismo karteletan eta bakarri batzuetan, ez? Eta horrekin iruditzen zaigu mundua ezagutzen dugula. Eta ez da hola, Eta berriz daude gauza berean, zer da tradizioa edo zer da kultura. Bizirik dagoen herri guztiak harremanetan daude ondokoekin.
isolatua, pues ugarte batean. Hombre, iraun bagenu Donostiako Santa Cristina, Santa Clara ugartean, ordenak elkarrekin, bueno, isolatuak, itxasberan ez, baina ez dago munduan kultur isolaturik, denek dute harreman bat ondokoekin. Eta jendea ez da sobera ergela ere, pentsatzen zuten, dute txistua bai edo ez. Ze, inkesta hori dire pixka bat bakizu ez. Jendeak dio, pues ongi. Jendeak esaten zuen lehen mundua olakoa zela eta zer nahi duzu egitea. Zertaz ari gara, dugunean egoera bat hola, eman dezagun, hizkuntz komunitate bat dugunean hor, igual zait, hizkuntz hori berexia izan, hizkuntz berdin kultura, berdin herri, igual zait ondokoen kide izatea edo guztiz desberdina izatea, gure kasoa den bezalakoa. Zen, edo zein herrietan mugak, baldin badaude estadu baten mugak ere, beti izan dire permeableak. Eta beti aurkitzen dugu muga horien, herri horien mugetan, harremana daudenez ondoko herrikin, hurbila daudelakoz, zuberotarrek, harreman gehiago zuten bearnesekin, bizkaitarrekin, baina, biztan da. Horrek sortzen zuen, naturalki, bestearen hizkuntza ezagutzeko behar bat. Gehiago de txikiago, behar praktiko bat elkar ulertzeko, zen nahi dio saldu behi zaharrauta, edo nahi dio erosi gazta horita. Eta horiek, elebidun, funtzional horiek, normalean, irudi hori oso eskematikoa da ez, baina normalean herri baten mugetan daudenak, itxasoaren ez dugu aipatu dugulako denborarik, beste mundu bada, berdin funtzionatzen duena, beti sortzen dira halako elebitasun maila batzuk. Eta hori dire balio dutenak, eduki kulturalak batetik bestera pasatzeko. Xuberoan, duela gutxi oso errez zen aurkitzea, kulturgabeko jendea, lau hizkuntzak zekizkitenak. Frantsesa, espainola, euskara biztanda, eta bearnesa, okzitaniaren, gaskoiaren variante bat. Eta barkoxen bizi baldin bazara, joaten zara aretako feria edo merkatura, behi bat saltzera edo erostera, eta feria hortan ikusi duzu tipo bat kantatzen bearnesez, eta ulertu diot, eta etxera itzultzen denean, aurrek eta gaineakoek galdetzen diote, zer moduz ferian, saldu duzu behia, bai? Eta bat zegoen zerbait, kanta bat, tipo batek kontatzen zuen, egiten du itzulpena bere modura, eta hor duzu eduki bat sartu dena. Hauzko kultura, iruditzen zaigu oso originala dela. Ez da hain originala, kokatzen da oso ongi Europako folklorean. Aztu baino lehen, eta galdera da, eta zer ez dugu deus propio, ez dugu deus originala, biztanda, behar ditugu beste 6 jardunaldi hori esplikatzeko. Honen ondoren ez didate berriz deituko. Seriotasuna hausten dudalakoan, aitzakiren bat aurkituko duzentu zen. Badugu biztanda, badugu kultur bat ezagutzen ez duguna, oso originala, oso interesgarria, eta Europako kulturari aportazio importante bat egiten diona. Orain hori utzita, gainerakoa da etengabe harreman baten ondorio bat. Hau hartu dugu, bestia utzi dugu, hau hartu dugu, hau hobetu dugu, hau garatu dugu, beste hori baztertu dugu, orain txapela hartu dugu, eta orain bakeros jantzita gaude. Eta zer? Euskara dun garen bitartean, herri honek bizitza du. Eta galdera nagusia da, noa posible, ja demostratu diguzu ez garela herri isolatua, ez garela harremana daudela, kultura harremana, beste ez bada ere, eta zer, holan nola iraun dugu? Pues hemen gaude hasierako elementuan, motivazioan. Herri honek izan duen motivazioan.
Eta batzutan erantzuna hain da simple nun ez dugun ikusten. Edo erantzuna da hain simple izanik, iritzia galdetzen diogu jendeari galdetzeko abertzuek ze uste duzue. Pues igual ez, zen ni igual, aixi batek kontatzen zuen ez, ni sartzen malin naiz 7 urteko gela batean, ezin dugu denok demokratikoki erabaki zatiketak nola egiten diren. Aurrek, espaita egiten? Nik bai. Orduan, gehiengoak hor ez du balio. Ez tegitu lertzen dira zuen, ez? Herri honek garbi izan du beti zer zen euskaldun izatea. Basko zer den, ja ez dut ideik ere, ez galdetu niri espaitakit. Hori, da, kanpo konzepto bat sobera interesatzen ez zaidana. Baina hori da galdera, joño, hau kasualitatea, herri honek definitzen du bere burua hizkuntzaen bidez. Ez baldintza geografikotan izaten altzen, hor dituzue beheko herriak eta goi herriak, edo gure barnean, goi herri egonen da, baina hori da barne konzeptu bat. Hizkuntza hartzen du ardatz bere burua definitzeko, eta hizkuntza hartzen du ardatz herri gisa eta persona gisa definitzeko. Hemen dugu, luzatzen nahi niz, hemen dugu beste arazo bat, hizkuntza nola definitzen den. Begiratzen baldin baduzu edo zein enziklopedia, euskarazkoa edo erderazkoa, begiratzen duzu hizkuntza, kopiatu dut, Arluxet, enziklopediak esaten duena. Izena, bat, giza talde bateko kideek elkarrekin komunikatzeko duten hitzezko adierazpidea. Bai, hori hala da. Baina, beti definitzen da hizkuntza esanez komunikatzeko dela. Elkarri komunikatzeko tresna bat dela. Eta galdera bada. Nahita utzi dut isiltasun hori. Isiltasun une hortan erabili dugu hizkuntza? Bai, noekin? Zuen buruekin, klaro. Ez? Ez dezagun liatu. Ongi guaz, ez dezagun bukaera. Txikitu. Ea ulertzen dira zuen, giza talde batek, hola da definizioa, giza talde batek elkarrekin komunikatzeko. Beraz, bakarri bat zaude, ez duzu hizkuntza erabiltzen espaituzu norekin komunikatu. Falso. Erabiltzen dugu hizkuntza. Hizkuntza, entziklopedia guztia ahaztu zaie esatea, hizkuntza da pensamenduaren euskarria. Hain zuzen, hori erantzuten baldin baduzuet, periodikoan agertuko zarete bihar. Suposatzen dut, fin. Txiste bat utziko da. Grabatzen ari dira. Galdera da, posible ote da pensamendua razionala izatea hizkuntzari gabe? Hori da galdera. Orduan, barnean gure pensamenduan erabiltzen dugun hizkuntza, pentsatzeko, ez komunikatzeko, barka, hori zure identitatea da. Hori ez da faktore externo bat, kanpo gauza bat, hor, gizartean dagoen, bai, ikasi duzu, dagoena. Baina gero, bakarrik egonik ere, erabili egiten duzu hizkuntza, ez komunikatzeko, pentsatzeko baizik. Hene ustez, enziklopedietan, hizkuntzalaritzan falta da konzeptua. Bada jendea, hori egin duena. Baina ez da sobera zabaldu. Pentsatzeko erabiltzen duzun hizkuntza, hori zure identitatearen partea da. Hemen, dugun panoraman, ondorioak dira lehen ikusi ditugunak, nahasketa hori eta kontraesana. Kontraesana aipatu duzuelen, ez da kontraesana da, eskizofrenia. Gaude psikiatria mailan ja, nik uste psikiatria alorrean gaude. Egiten duguna eta esaten dugunan artean. Galdera da hori.
identitatea, zu identitatea hizkuntzak ez direla zugandik kanpo dagoen zerbait, aukera. Eroskin sartzen naiz eta ditut espagetini, espageti, fettuccini, aukera. Ez, hizkuntza aukeratzen da. Bai, aukeratzen da. Seguro? Legeak ematen digu aukera. Eman digu niri aukera espainola ikasteko? Aukeratu, nahi baduzu zure elebitasuna da, euskara inglesa, noruego italiano, siciliano albanés. Aukeratu, barkatu, hemen ez da aukeratzen, Aukeratzen duzu, suahili ikastea, hori bai, ez? Nahi baduzu ikasi. Nahi baduzu zure kontra, nahi baduzu ikasi. Ez, erdarak, herri honetan ez dira aukeratzen, hori garbi geldi da dela. Ez barkatu, baldin bagara guk ere ezin dugu aukeratu, baldin bagara euskaldun, ez dago aukera. Edo nahi baldin badugu izan, ez dago aukera. Hori da gure hizkuntzak behar duen motivazioa. Hori da landu behar dena. Presentatzen baldin badugu historia, aukeratu, ongi, seduzitu behar dugu, baietz, ados, 1000 gauzak egiten aldira, eta oso gauza graziosoak, eta inkluso hitzaldi batean mantentzeko piztuta pilotua, ez? Oso ongi, oso broma handia dira, baina gaia oso serioa da. Alegia, herri honek beti garbi izan du. Zer da euskal kultura? Euskaradunok egiten duguna. Orain, duela mende bat, duela 3 mende, eta duela 10 mende, eta duela 20 mende. Hori da euskal kultura. Hemen galdera batzuk egin dira, zekao, euskal rock radikala erdaraz, barkatu, euskal rock radikala ez da euskal rock, da rock basko. Eta barkatu, dagoeneko ja ez da gauza bera. Inork ez du planteatzen Espainian, a ver, el rock en español es kultura española o no? Oie, horrek kantatzen du latinoamerikano bezala edo Bob Dylan bezala. Hori ez da espainol kultura. Entzun dituzu olako eztabaidak zuek? Nik ez. En fin, peligro bat naiz, uste dut nahiko garbia dela. Hau ez da broma, zeren funtsean honek guztiak badu zer ikusirik motibapenarekin. Guk transmititu behar dugu motibapena eskolan, bai, eta gu nor motibatzen gaitu, gizarte honetan, bat, eta bi, zer nolako motibapena dugu, motibapena landu egin behar da ere. No se le supone. Landu egin behar da. Nik uste, nire uste apalean, kulturaren bidez landuko dugu. Eta aski dugu, zen askotan esan izan da, joder, beti historiari begira, joder, beitu, deskubritu dugu Afrikatik atera zen hominidoak euskaraz egiten zuela. Legitimazio handiagoa omen dugu orain, ez? Ez, bosta xola. Atzo sortu bagina ere, igual da. Atzera begiratu nahi baldin badu da, herriak erakusten digulakoz, kultur bizi batek nola irauten duen. Eta, guk gure lanean, bederen, badakit faktore asko ditugula kontra, baina nik uste bide hortatik landu behar dugula. Zen oso borondate honekoa gara, eta nahi ditugu aurrak motibatu, eta bat-batean aurkitzen duzu zure burua pasillo batean oiuka. Egin zazu euskaraz! Pastu zaizue, Horrek sortzen duen motivazioa da akojonantea. Literalki. Eta kafea heldu zaigu, beraz, galderak baldin badaude edo hobe moztea hemen. Eskerrik asko. A ber, galdean baldin bago, mesedez, besu altxa. Eta... Normal, kafe beharrean zaudete. Txoin. Bueno, igual izorratzen dute, igual itzale, baina
Galdera da nola benetan, nola egiten dugu? Zure kulpa da hori ez. Nola motibatzen ditugu? Fin, Bueno, biztan da frakasatu dudala. Ordu terdi erabili dut hori esplikatu nahian. Bale, esiltzen ez, begatera. Komentatzen duzuna puntu importantea da. Hizkuntz politika, kultur baten normalizazioa oso gauza konplexoa da. Are, konplexoago eta zailagoa horren pisua irakaskintzari uzten zaionean. Barkatu. Gutartean. Naizta grabatzen ari diren. Nik uste herri honetan hori da bakarrik egiten duguna, Oroar. Gainakoa dire gauza batzuk bai, bueno, hemen gaude egoerarik oberenean, printzipioz, politikoki, eta sentitzen dut, baina hori hola da. Tipo batek galdetu zian hau prentsan behin, eta esan nion, pentsatzen nuen, beste pesimista bat. Eta nire, joder, pesimista, a ver, izan berria dire Osakidetzako oposizioak. Zenbati eskatzen zioten erderaz jakitea. Denei. Eta euskaraz? Duela 30 urte ulertzen dut, baina Mendela ordena pasatu da. Zer egin da Mendela ordena hortan? Ulertzen dira zuen? Horan, politika, hizkuntz politika, pues barka, serioz dago. Zen hizkuntz politikak dena abarkatu beharko luke. Edo beste gisa batez. Esan dudan bezala, euskara, gure identitate, gure izateko eta dena da. Orduan, ezin duzuna da oso tipikoa da, nun nahi zaudela. Hola, atxalde hone. Perdona, el del Vasco está tomando un café. Hau está serio. Ulertzen dira zu? No, tenemos uno, que lo cuidamos bien. Por eso está tomando el café. Orduan, baina hori da. Hemen dugun arazoa ez da tekniko bakarrik irakasle gisa. Bete errepikatzen du hau, hau ez da bakarrik kurrikulunen gorabera bat, barkatu, bada, izan ere bada. Baina hortaz aparte, herri hontako ciudadano gisak gure eskubideak ez daude bermatuta inolaz ere. Erdaldun batek dituen eskubide berberak izateko, alegia, bere hizkuntzan aritzeko normaltasunez. Normaltasun eta kasu, makurragoa da, zure aurrean ez badaki, hizkuntza, bederen aldeko jokaera bat. Zen normalean da, ya estamos. Pues no se oye, ¿qué? Háblame. Joder, es que gainera da agresibo. Eta erdaldunak sentitzen dire baztertuta euskal gauzetan? Segitzen dute grabatzen. Beste galeik edo kafe hartzen du. Dena eta bukatzeko berriz. Nola egiten dugu? Hor dugu bide bat, kulturarena. Kultura zautu behar da. Gu haurek baldin badugu gure kulturaren ideia esanez. Eta hau zergatik, ez dakigu. Bueno, eske polleta da, bakizu. Hartzai eguna da, eta orduan hartzai egunean ulertzen zai hartzai euskaraz egiten. Oso praktikoa. Ulertu behar dugu, barkatu, herri hau beste gauza bat izan da, eta beti jakin du. Orain, ez dugu garbi. Orain porcentaika doa hau.